Joango gara elkarrizketara, gaur gurekin, Unidas Podemosen diputatua, dagoelako Roberto Uriarte jauna, ongi etorri, Euskal Herria Listara, eskerrik asko. Estatu gaiak orain arte izan dira, Espainiaren batasunarekin zerikusia izan dutenak normalean, Euskal Herria izan da, Katalunia izan da, ez? Baina orain, badirudi estatu gaia dela, Madrilo erkidegoa ere bai, neurri handi batean, ez? Honek, paradigmaren bat aldatu da egun batetik bestera, ezkerra eskuina ardatzorik gehiago indartu da orain, lehen ez zegoena? Enuk esango paradigma bat egunon, enuk esango paradigma bat aldatuenik ez da, baina bai behintzat arriskoa dagoela aldatzekoa, edo behintzat alderdien sistema orain arte ezagutu izan dugun bezala kolokan zegoela. Nolabait, Ayuso Andreak egin duena Madrilen izan da nolabait hor dago bat Ciudadanosen kontra, eta nolabait bere ganatzeko eta eskuin gogor edo sendo baten inguruan bere lidergotzaren azpian sortzeko. Eta neurri baten bada baita apostu bat egiten duena bere buruaren alde eta neurri horretan baita kasadori gauzak ez dizkio errez susten. Bere buruan ikustu eta aurkezten duela eskuin sendo gogor horren lider bezala. Mugimendu hauek guztiek zuen alderdian ere izan dute oihartzuna, Pablo Iglesiasen erabakia hor dagoelako, ez? Pablo Iglesiasen erabaki hori zu nola definituko zenuke, ze iritziak askotarikoak dira, ez? Segun eta zein aldetatik behiratzen den. Bueno, esan dudan bezala, alderdien sistema kolokan zegoen, hauteskunde hauek badute proiekzio bat, ez dena bakarrik Madrilera begira, baizik kanpora begira ere badute proiekzio bat, zeren hemen jokatzen da nolabait eskuin teorikoki behintzat moderatu bezala definitzen den eskuin bat Ciudadanosen jarraipen, ez da, eta orduan horren beste jokoan dagoenean eta alderdi sistema aldatu egin daitekenean eta beste neurri batzutan jarri, momentuetan pentsatzen da nor den hautagairik egokiena. Lehen momentuan pentsatzen da Alberto Garzón izan zitekeela, Izquierda Unidako lidera, baina berak ez du bere burua gehiagik ikusten zer horretan, eta azkenean, Iglesiasek esaten du, noa neu, eta, azken baten mundu guztia konturatzen da, ez direla hauteskunde normal batzuk, beste zeozer jokatzen dela Madriletik kanpo ere, eta neurri horretan nolabait muslari batentzat enbitea eman bada Murtzian, nolabait Ciudadanosen aldetik horrek Ayusok beste nahi du eta gainera beste bosto, beste 10 botatzen ditu, eta momentu hortan hor dago bezala bihurtzen da, eta ikusten da ez bakarrik Podemosen aldetik, baita Ciudadanosek berak ere, Edmundo Val momentu honetan lidergotza gogorrena daukana edo sendoena daukana Ciudadanosen, bera ere aurkezten dela Madriletik. Ikusten da hor Madrileko hauteskundeak norbaitek esan duen bezala estatalizatu edo egin direla, edo estatu mailaratu egin direla, eta horren arabera izan da erabakia Iglesiasen ez da. Beraz, apustu nolabait ere, alik eta hautagairik onena aurkezten aldeko apustu indarsuena aurkezteko apustu da. Ez du Pablo Iglesiasek bere zikloa amaitutzat ikusten, alegia Podemosek goia jo duela bere lidertzarekin eta alderdia lidertza berri bat beharko lukela? Horretan badaude interpretazioak, ez da badago interpretazioa eta baita kontrakoa inoiz ez duela utziko eta baita hirugarren bide bat esate baterako monedero planteatzen duena, nolabait Podemosen barruan egotea nolabait bi buru Euskal Alderdi Jeltzaleak duen bezala, eta batak ardura hartzea alderdiarena eta besteak gobernuarena, eta nolabait lidergotza partidista edo alderdi lidergotza alde batetik ustea, eta beste alde batetik erakundeetako lidergotza. Badaude aukera bai zutinozuna, bai kontrakoa eta bai tartekoa. Bizepala hori gertatzera dihoa orain. Nik uste dut horretarako psikologak izan beharko genukela eta bere buruan sartu ze paper jokatu nahi duen etorkizunean. Hori ez daiteke jakin, egin daitezke hor espekulazioak, baina nik ez dakite ze asmo izango duen, dirudienez bere apostua Madrileko presidente izatearena da, baina ez da apostu errez bat, ez dira gauzak errezak, hor hiru eskerreko alderdietatik nagusi ateratzen dena, logikoki izango litzateke dagokiona edo legokiona nolabait gobernuaren lidergotza, eta neurri horretan ikusi egin beharko da, lehenengo eta behin ikusi egin beharko da, porrot egiten badu Ciudadanosek, 2 hilabete geratzen dira,
eskuineko antzeko alderdiak bere garaian CDS Adolfo Suarezena eta gero UPyD eta nolabait desegin egin ziren, baliteke 2 hilabete barru Ciudadanos desegin da egotea eta ez iristea 5% mailara, eta hori gertatzen bada aukera importante bat hau ezkerreko alderdientzat, Ciudadanosek porrot egiten badu aukera importante bat hau ezkerreko alderdientzat, eta hor, 3 alderdietatik botu gehien ateratzen duena neure ustez berari legokio presidentzia eta 3 alderdien arteko konponketa bat egin, ezta? Baina hori gertatzeko badirudi eta inkestei begiratuta boto asko mobilizatu beharko lukela ezkerrak, eta nolabait ere Iglesiasen erabaki horrekin eta hautagaitza horrekin ilusio bat piztu nahi izan zen, baina Mas Madridek ilusio hori nolabait ere berehala itzali zuen ordu gutxira Monika Garziak, ez? Erantzun horri zer izan diozuzu? Bueno, nik uste dut libre dagoela, Iglesiasek egin zuena, eskatzea batasun ahalegin bat, eta libre dagoela baita batasun ahalegin hori ez egitea, norbaitek espadu ikusten, ez da ikusten dakit, alderdi bakoitza libre da bere estrategiak erabakitzeko, eta espadu nahi batera joan, batera eta ez da gertatzen ezer. Hemen badago gaizki ulertu bat, eta da Madrileko sistema elektorala. Ulertu egin behar da, hemen jendeak uste du DONT legeak emaitza desproporzionalak ematen dituela. DONT legea lege matematiko bata eta emaitza aleatorioak ematen ditu lege matematiko guztiak bezala. Problema da, hemen hauteskunde orokorretan emaitzak ez dira proportzionalak. Hauteskunde orokorretan nolabait ez du ondo funtzionatzen sistemak. Alderantziz, sistema bera, DONT legea aplikatzen da udal hauteskundetan eta oso ondo funtzionatzen du, aplikatzen da Europako hauteskundetan eta oso ondo, eta aplikatzen da Madrilen eta baita oso ondo. Zergaitik? Barruti bakarra delako. Barruti bakarra delako. Osa, importantea, jenteak uste du DONT legea dela, baina importantea edo nolabait gauzak aldatu egiten dituena da barruti asko egotea. Esate baterako Andaluzia baten, 8 barruti baldin badaude, hor bai arrastoak geratzen direla provintzietan, baina Madrilen aprobetxatu egiten dira bozka guztiak baldin eta euneko bosta lortzen bada. Orduan, ezkerreko 3 alderdiek bostetik gora ateratzeko momentu honetan badute ziurtasuna. Horrek esaten du ezkerreko botorik ez dela galduko. Problema da eskuineko botorik galtzen denala ez. Hau da, porrot handia egiten badu Ciudadanosek, hor bai galduko direla, pentsa ezagun Madrilen pasatzen zarela 0 diputatu izatetik 7, ezin da gutxiago izan. Orduan, euneko 5 lortzen baduzu 7 diputatu dituzu, baina euneko 4,9 lortzen baduzu 0. Orduan, baliteke 100.000 botu batzuk galtzea eskuinak. Eta horrek eragingo luke ezkerraren nagusitasuna oso parekatuta daude. Orduan, gauzak aldatzen espadira, eta 2 hilabetetan politika funtzionatzen duen bezala dena aldatu daiteke, baina gutxi gora bera gaur dagoen bezala jarraitzen badu, ekuazioaren punto gogorrena da porrot egin dezakela eskuineko alderdi batek. Ezkerreko 3 alderdiek badirudi behintzat Podemosek nolabait indartu duenez bere hautagaitza, 3 alderdiak geratuko dira bostetik gora, orduan ez da galtzen ezer ez egoteatik ezkerreko papeleta bakarra edo askotan kaltegarria izan daiteke papeleta bakar bat egitzea, mundu guztia ez dago ados hautagai batekin, 2 edo 3 egitzea hautatzeko ondo dator, eta ezkerrak momentu honetan Madrilen ez dauka arrisku hori. Arriskuan dagoena da neure ustez behintzat. Ciudadanosek uneko 5 edo 2 hilabete hauetan sekulako fugak izatea eta goiti bera erotzea bere garaian CDS-eri gertatu zitzaion bezala. Hori maiatzaren 4 aurrera ikusi den kontua da, baina zuzera horrek esan diazu nolabait ere estatalizatu egin dela politika, Madrilo erkidegoan gertatzen ari denarekin, eta horren isletako bada, Espainiako gobernuaren 2. presidente horrek ere esaten ari garen bezala, gobernu utziko duela, ez? Eta gobernua, Espainiakoa alegia, ze egoeratan gelditzen orain? Hauteskunde aurrerapen baten inguran pentsatzen hasi beharko genuke zure ustez? Nik uste dut ezetz. Beste gauza bata, hau da, Murziako operazioaren ondorioz indartu egin izan balitz Ciudadanos eta gobernuetara iritsi, eta beste gaitzespen mozio batzuk egon izan balira Espainiako beste leku batzutan, eta Ciudadanos sendotu. Orduan, horrek suposatuko luke, alderdi sozialistak beti nahiago izan duen koalizio baterako joera. Baina momentu honetan, Ciudadanosen aukera desegiten baldin badoa eta alderdi popularrak daukan jarrerarekin, nolabait alderdi sozialistak ez du beste aukerarik, inongo posibilidaderik epe ertainera. Orduan, onartu egin behar du ezkerrarekin eta nazionalistekin jarraitzea bere itunetan. Baina, aldi beren argi esaten duzu, Ciudadanosekin gertu egoteko estrategiak garatzen ditu alderdi sozialistak.
Ez dakit horren beste, baina badakit Murtzian bazegoela posibilitate bat berpisteko Ciudadanos eta nolabait bere ahuleziatik ateratzeko eta hortik beste leku batzutera joan zitekeen, baina hau desegin eginda oso sorik, ez da, orduan, momentu honetan ez dago beste aukerarik. Hau da, Alderdi Sozialistak nahiko balu ere, eta askotan frogatu du, askoz ere nahiago lukela Ciudadanosekin gobernatzea Podemosekin baina, bueno... Aurrekontuetan ere ikusi zen lehenengo hurbilketa bat, ez, negoziaketa hartan. Gustorago. Podemosi argi gorria pizten zaio hori ikusten duenean, ala... Ez, Podemosek ikusten du bere espazioaren behar izana dagoela eta bere espazioa zuzendu edo gogortu beharra, ez da? Baina horrez ez da arriskurik. Guretzat ez da horren importantea Alderdi Sozialistak erabakiko balu edo aukera balu beste akordio batzuk lortzeko, beti dago posibilitatea oposiziotik edo beste leku batetik presioa egiteko olako politikak arditzen. 2023an hortaz hauteskundea zure ustez? Bai. Normalean? Bai, nik uste baietz. Nik uste baietz nolabait froga bat izan da Murtziakoa, eta Murtziakoaren ondorioz Ciudadanos asko gogortu izan balitz estatuan eta nolabait jokatzen hasi Alderdi Popularraren kontra, balego beste posibilitate bat, baina ez dago. Momentu honetan deseginda dago Ciudadanos, bertan bera erorita dago eta ez dago beste koalizio posiblerik. Matematikek ez dute matematikak. Aritmetikari dagokionean, baina gero ez da baira badira gobernu barruan, eta azken alokairuen legearekin ikusi dugu, Podemos eta Alderdi Sozialistaren artean, eta orain berriki, Carmen Calvo Gazteguran egintuen adierazten batzuen arira, prostituzioaren kontrako lege ban eluke Alderdi Sozialistak, eta aldiz, Unidas Podemos oraindik eztabaiden ari da, eta debekua ala erregulazio den prostituzioari dagokiona, ez? Gatazka hauek, hain zuen ere gainera translegeatik ere ator kontu, nolabait ere, esan dezagun Irene Monteroren karterakoak izan litezken gaiak ere Carmen Calvo berak kudeatzen dituelako, eta horrek esadostasuna ekar ditzakelako. Nola bizi du barrutik Unidas Podemosek egoera hau? Normaltasun osoz, hau normala da. Pentsa ezagun ez dagoela tradizio hori multipartidismorako autonomietan eta udal askotan dagoen bezala, ez dago tradizio hori. Orduan alderdiak, bai Alderdi Sozialista eta bai Alderdi Popularra egon dira 40 urtetan. Tokatzen zitzaienean egiten zuten nahi zutena eta neurri baten gauza batzuk aurkezten zituzten programan da gero ez zituzten betetzen. Eta gure bakarrik zeudenez bat zegoen posibilitaterik, baina momentu honetan ja gauzak ez dira holan. Ja zure koalizioan beste norbaitekin zaudenean eta gauza batzu sinatu dituzunean besteak exigitu ingo dizu betetzea. Orduan gauzak logikoa denez bipartidismoan edo alderdi bakarreko gobernuetan errezagoa daude eta alderantziz koalizio batera baldin bazoaz, sinatutakoa bete egin behar da. Orduan, baldin badau, interbenitu egin behar direla alkilerra, interbenitu egin behar dira. Hortz besterik ze akordu bat sinatu duzu gauza hauek esaten dituena, ez da. Orduan, nire ustez ez dago besterik, bai egongo dira tirabirak, baina... Beste kontua da, gertatzen ote den, eta badiru Alderdi Sozialista ez dagoela horren alde. Bueno, baina ez dakit... Pentsa ezagun bai Alderdi Popularra eta bai Alderdi Sozialista bakarka gobernatu dutenean eta beti egon dira bakarrik gobernuan joera izan dute gauza batzuk esatera programan eta gero amore ematera beti. Politikagintzak badituelako sekulako presioak. Pentsa ezagun kongresoan egunaro datozkigula guri taldeak presionatzen gauzak lotzeko. Enpresa handiak, interes handiko zeak, eta gero baita gizarte zibila, jente asko dator presio egitera. Eta alderdi batzuk ohitu egin dira, gauza batzuk esaten programa, nahiko genuke hau, baina ze zaila den, oztopoak izango ditu, etxaiak izango ditu hau egiten badugu, norbait jarriko da gure kontra hobetu ikutu ez. Uz dezagun ez gaitezen sartu jaleotan, hori da pizkat mentalitate edo portakera bat 40 urtetan gogortu den asko politika gintzan, baina horia gaur egun amaituta egon behar da, ikus ezagun Katalunian bertan gertatzen dena, hor badaude egile desberdinak eta bakoitzak jotzen du berera, nahiz eta gobernu baten egon, ulertzen da, orduan, ez da erreza gobernatzea norbera bakarrik, gobernu monokole bat egitzea edo koalizio, eta koalizio baten bazaude kontu zibila behar zara zer sinatzen duzun. Programa baten idazten duzu programan da gero kasurik ez. Baina, sinatuta baldin badukazu gobernu akordio baten, haizu, hemen dau, idatzita dau. Orduan, hor gertatzen da gaur egun ikusten dugun Katalunian dauden presioak alderdien artean, zertarako da, ia nork zer sinatzen duen, eta noraino
behartzen duzun gobernatu nahi duena edo presidente izan nahi duena noraino baldintzatzen duzun, esatera, bai, konforme zu izango zara presidentea, baina hau egin behar duzu. Bueno, presio hauek egongo dira Espainiako gobernuan, egongo dira Kataluniakoan, eta egongo dira gobernu guztietan. Eta zenbat tradizio gutxiago eduki multipartidismoarena eta koalizioena komplikatuagoa. Baina denporarekin gauza hauek normalizatu egin dira. Eta garai berri honetarako, deitu diezaion garai berri Espainiako gobernuan, Yolanda Díaz da egokiena zure ustez? Nire ustez bai. Nire ustez Yolanda Díaz nik daukadan politikagintzaren ikuspegia gehien lotzen da Yolanda Díazekin. Niretzako Yolanda Díaz gaur egun da politiko ezagunen artean nik definituko nukela demokrata radikal bezala. Hau da, nolabait Rousseauren demokraziaren ikuspegia daukana. Eta Rousseaurentzat importantena da borondate orokorra, eta importantea da, hau da, borondate orokorra hoberen adierazten duena da unanimitatea. Eta unanimitaterik ezin bada lortu, konsensurik zabalena. Eta zabalena ezin bada lortu, konsensu txikiagoa. Eta ezin bada, boskatu, baina gehiengo zabalak. Eta ezin badira gehiengo zabalak, gehiengo estuak. Baina gaur egungo joera politika gintzan da kontrakoa. Gehiengo estutxua baldin badukat zurira basteko, ziria sartu eta barrura, aurrera. Eta beti atajoak hartzen. Horran, Podemoseko ez den lider bat izango du Podemosek, alderdi komunistako delako Yolanda Díaz? Ez delako izango... Podemosekoa berez ez den, alderdi komunistakoa den lider bat izango du hemendik horrela Podemosek? Ez diote importantzerik ikusten. Ez diote importantzerik ikusten, nik esate baterako lan egiten dut Juancho López Uralderekin, Juancho López Uralde beste alderdi bateko izan da, baina egunean nator bat berarekin. Ez dut ikusten hori karnetak eta olako gauzak ez dira niretzako importantek. Gauza askotan, konforme hau egon naiteke nire alderdia ez den beste pertsona batekin postura dauzkan da, nik horre ez du problemarik ikusten bakoitza ze tradiziotik datorren, eta hau atxikitatik egon bada tradizio horretan, baina benetan modu radikal baten demokratarik baldin badau Espainiako politikoen artean neure ustez, edo nebi gehien gustatzen zaidana bera da, eta batez ere, arrazoi horretik, beti daukalako, uz dezagun alde batera gehiengo txotxiki batekin nolako atajoa egiten duen, eta joan gaitezen, nolabait, feminismoa planteatzen duen bezala, ez dira importantea bakarrik helburua, baizik prozesuak. Eta Podemosen espektro hori zabaltzeko gai izango da Yolanda Díaz agian Pablo Iglesias momentu honetan ez dena egiteko? Galdera ona. Largo melofías, esaten zuen batek. Ez dakit, hori, ez da horrez jakiten etorkizun hondik etorriko den, ez da. Nik suposatzen dut, oraindik ez dago erabakita, bakarrik dago proposamen bat egiten duena hautagairako aurkeztuko den, primarietara aurkeztuko den batek, esanik berari gustatuko litzaiokela beste primarietara aurkeztu beharko litzateken beste bat aurkeztea, oraindik gauzak oso... Eta hemen hain ondo ezagutzen duen bizaifala hori Euskal Herria Jeltzalearen eredua izan litekena, Podemosen hori funtzionatzeko moduan ikusten duzu? Alde batean niri asko gustatuko litzaidake, baina beste gauza bata nik badakit oso zaila dela. Hau da, Eusko Alderdi Jeltzaleari funtzionatzen dio zergaitik, sekulako problemak izan zituelako bere momentuan, hau da, momentu honetan funtzionatzen dio, baina momentu baten izan zen sekulako problema Eusko Alderdi Jeltzalearentzat. Hau da, Arzallus eta Garaikoetxea zeudenean gogoratu zer gertatu zen. Hau da, logikoena da, bi lider baldin badituzu, gure kulturan eta gure tradizioan, logikoena da euren arteko gatazka sortzea. Baina, kasu honetan, Eusko Alderdi Jeltzaleak sekulako odol izurte izan zuenez, ikasi egin zuen, baina ikasi egin zuen gogorra pasatuta gero, ez da kartzelan basaude edo pasatzen basara edo ospitaletik pasatzen basara ikasi egiten duzu, baina ikasi egiten duzu asko sufrituz. Orduan, niretzat ona bai, baina arriskutsua ere bai. Baina nik uste dut ondo dagoela gaur egun indar gehiegi ematen zaio nolabait bizitza instituzionalari erakundei, eta alderdiek euren mugimendu propioa izatea, euren eragin propioa, ideologikoa, helburuena, estrategiena, ondo pentsatzea gauzak, eta ez joatea beti erakundek esaten dute dago atzetik, nik uste dut ondo legokela, baina ez da erreza. Atera gaitezen orain alderdiko kontuetatik eta agenda zabalago bati begira, Barcenasen deklarazioak entzun ditugu, PPren dirukutxaren ingurukak, baina aste honetan espero dira Espainiako bi presidente hoi joatea, espero da Auzitegi Nazionalean ikusiko ditugu lekuko moduan Jose María Aznar eta Mariano Rajoy. Zerbait aldatuko da, argituko du euren testigantzak? Ez dut uste, eurek ez dute gehiegi argituko, baina nik uste dut gauzak
jendearen zaila nahiko argi daudela. Oda, aznarismoak zer planteatu zuen, eta beste reflexio bat jenteak ez duena egiten, ez da bakarrik, esate baterako Madrilen agintzen edo agintean dagoen 25 urtez jarraian, inongo interrupziorik gabe dagoen alderdian noraino sartu da lokatzetan eta noraino zikinduen, hori da gauza bat, baina beste gauza bata, baita ze problema ekarri dion Espainiako politikari, bere momentuan zegoen eskuin moderatu dialogante bat Suarezek zeukana, eta ari eman zioten estatu kolpea, ez aztu, estatu kolpeak eragina izan zuela, eta eraginen artekoa eskuin politikoa ulertzeko modu bat bera botatzea eta sortzea beste bat. Eta horren ondorioz, estatu kolpe ondorioz bota egin zuten Suarez jauna, eta etorri zen beste eskuin modu bat, Aznarrek zekarrena, eta gaur egun ez gara aznarismo horretatik atera. Orduan, ez da bakarrik nolako politikak egin zituzten Madrilen, nolako ustelkerietara iritsi ziren, hau nik uste dut jendeak argi eta garbi ulertu da daukala, bai Madrilen eta bai Valentzian bereziki, beste leku askotan, baina Madrilekoa eta Valentziakoa sekulakoa izan zen, baina hortik aparte badau beste gauza bat nire ustez ikuspegi demokratiko batetik importanteagoa dena, eta da badagoela ordutik ona, badagoela indarrean 3 hamarkadatan, badagoela eskuina egiteko modu bat, estrategia bat, oinarritzen dena nolabait zure aurrekoak, zure etsaiak direnak nolabait deslegitimatzean. Hau da, Espainiarrak bakarrik dira eskuinekoak, eta ezkerrekoak eta nazionalistak ilegitimoak dira. Orduan, ikuspegi hori, eskuinaren ikuspegi politiko hori, aznarismoak ekartzen duena, edo aznarismo bezala nik definitzen dudana, hori da benetako problema. Ustelkeriarena baita, baina horrekin lotuta dagoena politika gintza edo politika egiteko modu bat, ez da. Eta Euskal Herriko kontuak Olatz Garamendi izan zen gurean ostiralean, gobernantza publiko eta autogobernurako sailburua, eta hori arte jaunari galdera utzi zion Garamendi Andreak. Ia zertan pentsatzen dauen berak Elkarrekin Podemos iu heldu daitezkela edo hurbil daitezkela Jaurlaritzarekin adosteko puntutara. Bueno, nik uste dut errez hitz daitezkela alderdi guztiak, ez da problema bat alderdi batena, nik uste dut, eta lehen esan duan bezala, nik badute ikuspegi bat, politikagintza oinarritu beharko litzatekeela askoz ere gehiago konsensu zabaletan. Konsensu zabalak importanteak dira. Konsensutara iristeko zer behar da, galderari buelta eman behar zaio, ez da, esan du, zer egin beharko luke Podemosek, nik esango nuke zer egin beharko lukete alderdi guztiek euren arteko konsensuetara iristeko, ze, klaro, ja galdera egiten badiozu, zuk zer egingo duzu nirekin bat etortzeko, gaizki gabiltza, ari garaia betiko trukotan, ez da. Orduan, zer egin dezakegu zuk eta biok, gure arteko konponketetara iristeko. Holan planteatzen bada, ondo planteatzen bada, nik uste dut errez dagoela. Nik uste dut alderdien artean badugula nora begiratu dezakegu Eskandinaviara, begiratu dezakegu Australiara edo Nueva Zelandara, edo begiratu dezakegu herrialde askotan gizarteak konsensu zabal-zabalak dituela. Eta ez bakarrik klase politikoak. Eta bereziki, holako pandemia baten gaudenean, 100 urtetan ez da egon, hau da, borondatea badago, egile guztien aldetik, nik uste dut, gauzak borondate honez iristen dela. Baina problema da, askotan egiten dugula galdera, zer egin behar du besteak nirekin konforme egote, baizu, gaizki. Esaten badugu, zer egin behar du denok hurbilago egoteko eta konponketara iristeko, bai, borondate hona dagoenean, eta leku askotan, herrialde gizarte garatu baten gaude, gizarte zibilizatu baten gaude, euskal politikagintza asko aberastu da azken urteotan, denok egin du hobera, egon garen posturetatik ona, eta nik uste dut posible dela gizarte honen barruan konsensu zabal-zabalak lortzea. Nik uste dut baietz, eta batez ere pandemiaren kontrako borrokarako. Sailburuak gaindu zigun, entzungo zuela zure erantzuna, beraz agian orain elkarrezketa maitzean, dei bat ere izan zen zaki Garamendi sailburuarena. Galdetu nahi dizu Galderri barruko kontu ez, Nafarroara bere jarrita, idazkari nagusi berria ere badaukalako, Begoña Alfaro, ez zait, zer esan diezagukezun, bere figuraren inguruan, zer ekar lezake Begoña Alfarok Nafarroko Elkarrekin Podemosera? Bueno, nik egia esan bera pertsonalki ez dut ezagutzen, eta bueno, behintzat da pertsona bat baduna heldutasun bat eta traiektoria bat, eta espero dut kapazitate edukitzea
batez ere, utxunirik handiena Elkarrekin Podemosek duen, edo kasu horretan Podemos aldugu Nafarroak duen problemarik sendoena, eta da, nolabait lehen planteatu dugun, ez da nolako organizazio bat izan, problemarik importantena ez da estrategikoa edo politikoa, baizik organikoa, eta nola antolatu hori, alik eta batasun gehien eta efikazia eta erakunde eraginkor bat lortzea, efektibidade lortzea eta adostasun batez jokatzea. Ez da hori, ez da erreza batez ere alderdi gazteontzako, ez da bat ere erreza, badaude alderdi batzuia oso engranajeak ondo lortuta dituztena, baina 100 urteko alderdia dira, eta alderdi gazte batentzako hori da importantena lortzea bere organizazioa ondo funtzionatzea. Eta beste Euskal Herritar bat, ministro izan litekena, bintzat proposamena egina dago, Jone Belarrari buruz? Jone Belarrari buruz nik uste dut, bereziki zeozer baldin bada da oso efikaza. Bere helburua lortzeko oso langilea, kementsua eta zerbait proposatzen badu lortzea normalean lortu egiten du. Ez da pertsona bat bidean galtzen dena edo nik uste dut geur izakera du. Normalen euskaldun izakera nahiko buru gogorra eta naparra bereziki beti izan da, ez da, napar tipikoa da, zentzu horretan. Roberto Uriarte, egin dugu nolabaitere errepasoa, ez? Eguna bakarrik ez, bezik eta azkeneko aste hauek ekarri dutenari, eta Madrilera begira nagusi gainera, estimatu hau Euskal Telebistara etorri zena, eta nahi duzun arte, eskerrik asko. Mi eskerrik. 10:06 jaun Andreo.